Hemen gaituzue askoitian, Txirri, Mirri eta Txiribiton! Zer diozue? Txantxeten ari garela? Ez, mesedez. Aizue, ni oso serioa naiz. Mirri badakizue, kaiku hutsa, Txiribiton babarrun jalea, eta hemen gara, denok hirurok zuen aurrean. Bai ez, etorri garela guztiak. Bai ez. Ez, hemen... Aizak Mirri, oso isilikago, ez aldek ezer esan behar? Txiribiton, zerbait arraroa gertatzen ari da hemen. Ea, ikerketa bat egin behar dugu. Azkoitiako adiskideek arrazoia dute. Mirri kaskajori bidean galdu zaigu. Bai, ernegatuta egongo da, bai, baina... Badakit zer egingo dugun, lagunak. Begira, nik esandakoan, denoko zenki, indartsu, deituko diogun Mirriri. Ea, 1, 2 eta 3, Mirri! Altuxeago ametxedin. Ea ba. Ez duizue baskaldu ala, osenago. Mir! Hopelas, biguña txareta gero, Osenago oraindik. Mirri! Kaixo, karapaixo! Zorionekoak zuek, azkenean iritsi baita, Mirri, superkalifragilistiko espiolidiozoa! Kantu eder bat eskainiko dizuet, esklusiban. Izek txikito, oso okerrezpanago, talde honetan kantuak 3 batera kantatzen ditugu. Gizurra! Txiribiton mutua duk! Txiribiton mutua duk, bai. Ni babolio xamarra agian. Ikaiku profesionala. Eta esan, aspalditik, 3 adiskideak. Eta adiskide onak eta kitxo! Txirita, mirita, txiriton. Sagarra manzana, ikatza karbon. Mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Txinok zue txirri, jakin zuta on. Besteak Mirri eta txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Ona entzuntzazue nire izena, Mirri da munduko guapoena. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon. Hau dugu gure txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon. Txirita, mirita, txiriton. Sagarra manzana, ikatza karbon. Mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Tximpon.
bihotzez posten naiz, Aizue, gaur sekretutxo bat kontatuko dizuet. Begira, niri beti gustatu izan zait musika entzutea. Eta kantuan egitea, eta gaur, zuen baimenarekin noski, saio txiki bat eskainiko dizuet. Ongi iruditzen zaizue? Seguru? Ederki ba, aia ba. 1, 2 eta 3. How many roads must a man walk down before you call him a man? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Bueno, eskerrik asko! Nahikoa da! Azte koñazoa! Zer, Pepitxo, ez zaizun ere emanaldia gustatua? Bingo! Niri rock and rolla gustatzen zait. Eta batez ere, Angus Young. Wow, ikaragarria izango litzateke bere kategoriako musikari bat ezagutzea. Ba, atención, atención! Ordoa Angus Young topera! Pagarria izan da, ezta? Aluzinantea izu. Angus, autografoa sinatu behar diazu, bai? Of course, Dolly, of course. Ja ba. Oso ikaragarria izan da, Wow. Aizu ezer jartzen du hemen? Nola, nola? Barkatu, Angus jauna, baina nik ez du zure lagun Artaburu horren autograforik nahi. Euskadin rock and rollak ez du dirurik ematen. Erabakita dago. Bertsolari sartuko naiz. Bertsolari! Erne Euskal Herria! Mirrik behingoagatik ideia borobila eduki du! Zein zenburu du ire lehiaketa berri horrek? Zazpi eta zazpi, 14, gola Osasuna! Riau, riau! Antologikoa! Ara, 8 eta 7, 15, Mirrik kaketan plo! Ezpa, nahaztu egin naiz? 5 eta 6? 11, nik iripurdian aginka! Hori bai. 8 eta 4, 12, Mirrik ematen du Maribi! Tira, ez zaik arrazoiri falta, txiribiton. Ea, bigarren fasera pasako gaitu. Ea, Mirri, ire lehiaketa mundial honetan ze sistema erabiliko du? Oi, sistema preziosoa izango da, Eta moñoñoa. Inoiz, inork asmatu duen lehiaketarik barregarriena, divertigarriena izango da izue. Barrentzala da, irripotajea, algara lerketa. Stop, txibiton, stop! Papelas, nire protagonismoa txapusten ari haizetan. Agulio, ea, asingo gara, konforme? Bai. Azteko, igo daitezela saspineskatila, txiribitonen albora! Eta orain, saspimutiko,
erabaki ikaragarria, Hau da, salaparta antolatu dudana, Ederki, benetan zalaparta mundiala osatu duk. Danak dantzan jarri dituk, Mirri. Eta orain ezaiguk, dana prest dago, neskatuak eta mutilak hemen ditugu. Zer egin behar dugu orain, Mirri? Txirri, estiak txiristuko baino, enok akordatzen? Txiristu, hau txantzetan ari, bengoagatik serioari nok. Ideia katxondo asuan, baina lurrundo intxaidak, ke bihurtu duk. Hor konpon, Miguelon. Mirri, bera, improvisatu izan bere ala zeo zer, bestela herritik botako gaitiztek hemen, tira, azkar! Lasai, eben gira eta festa izango da noski. Kantuan eta dantzan egingo dugu, Zer raio, viva Pelayo! Se kantu? Ai, astu zait, jakina? Ai, astu zait, ze buru txarra dudan dena hasten zait. Ai, aztu zait, ze buru txarra dudan dena azten zait. Ai, erori zait, ai, zebaldarra naizen dena erortzen zait. Ai, erori zait, ai, zebaldarra naizen dena erortzen zait. Zikindu zait, ai, zenarratxan naizen dena zikintzen zait. Ai, zikindu zait, ai, zenarratxan naizen dena zikintzen zait. Ondo pasatzera gure jolas mundialarekin. Txiribueltaka. Haizue, erruleta txiribueltaka jarri baino lehen, ikusi barko dugu gure Pepillo langilea gauzak prezituen. Pepillo, zertan ari zara orain honetan? Ederra egin duzue, nire ruleta berriarekin. Hau da etxekaldia. Tiponek ez du ezertarako balio, Euren baten ingo aldu ze ongi. Pepillo, dena prest? Ez nagusi, oraindik ez. Zera, gutxi falta da, laguno badakizue, opari liluragarriak ditugula. Baloia, bizikleta eta batzuk ezain honak, baina ikus dezagun gaur zer ateratzen den. Ja, Pepillo, dena ongi? Dena primera. Bai, ederki ba, dena prest dugu, baina gauza bakarra geratzen zaigu. Gaurko jolaskidea eta horretarako zozketa antolatuko dugu, bai? Ia ba. Oso, jolaskidez betea, jolaskidez lepo. Lepo, baina bat bakarra aterako dugu, Ikus dezagun ba. Ia ba, hauxe bea.
zein dugu, isildu mesedez. Gorka Lopetegi! Gaba, Gorka, zuzaude? Hauta, Gorka! Digo askar! Etorri honea, Gorka, etorri honea! Gorka, Arratsaldeon! Arratsaldeon? Arratsaldeon. Azkoiti arraltzea. Bai, zenbat urte dituzu, Gorka? 4. Lau, ederki! Ea, konta iguzu, ze ikastora joaten zara, Gorka? Carmelo Etxegarai. Oso ondo, eta nun dago ikastola hori, hemen Azkoitian? Zederki. Ederki, Gorka, zure amatxe hemen aldago? Bai, bidali jozu musu handi bat, ia ba, eman musu bat. Agurtuta geratzen dama! Tiro, hau hemen presa gaude, Pepillo. Eta badakizue, orain, katxiruloak ipiniko ditugu. Bukatu dugu, gure lagun guztien irudia jartzearez. Hene hau da, unekea. Ederki ba, katxiruloak euren lekutan daude. Denak ez da, bai, dena jarri ditu Gorka lasai, Beraz, opariak itxo egiten nahi dira, Gorka. Gorka, Miratu. erruleta astinduko aldugu. Bai, ea lagun, ederki. jarri eskua hemen. Kontzentratu, lasai hartu, eta eman erruleta. Gatu zaizu, baina honez azkenean ez txiribiton, eta txiribiton eskuzabala izate umen da, ez da? Bai, neska, upari ederrekarriko duzi horrenik. Ia ba, zer daukagun orain honetan? Ara! Induraien mailako profesionala izateko txirrinda zoragarria! Txirrinda! Ara! Hemen txedokagu txirrinda, Gorka zorionak, Ara! Bueno, Gorka, doktori niko zagatu dutan, Entendu? Oso, ondo! Ederki, guazen entrenatzera, gero arte lagunok, agur! Guazen, Gorka! Guazen, agur! Ideia! Irakurri! Bai? Irakurri. Irakurri. Ideia! Irakurri! Ideia! Irakurri! Ideia! Margotu! Bai? Margotu? Margotu. Margoak. Margoak, bai? Margoak bildu. Margoak. Ideia! Margotu! Margotu! La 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 la. La. Bai? Margotu, bai? Ideia! Zuek margotu, bai? Ideia! Margoak. Ideia! Asmatu, margoak. Margoak. Hartu! Ideia! Margoak. Hartu! Margoak. Ideia! Hartu! Marrastu! Tiararara! Ideia! Beste aldera! Tiararara!
tiararara, tiararara. Ideia, Margoa, bota! Ideia, Margoa. Ondo, ondo, ondo. Ondo. Gorrilla. Ideia, koloreak, Margoak. Hartu, hartu, hartu! Margoak! Margoak! Hemen. Ideia, margotu denok! Tiararara, tiararara, tiararara. Ideia, beste aldera! Tiararara, tiararara, tiararara. Ideia, bota! Koloriak! Mirri? Siesta. Dei garrantzitsu baten zaiagoela? Txiton, telefonon! Isiltasun erabatekoa.
dimititu inbier duela, baina tira, ez dolako txikikeria bategatik dimititu, txiribiton. Tira, telefonoarena, istripu tamalgarria izan da. Hoxe, eta gainera, dimititzekotan, Parisen dimititu beharko duke. Badakik abestiak nola dioen, atzo endaian nintzen gaur berriz Parisen. Endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren, traka, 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 tren, ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapla, txapla, txalupan, txapla, txapla, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan, egan, egazkin, egan, egan, egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Zinizanga txirrindan, zinizanga txirrindan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Japa, japa, japa oinez, japa, japa, japa oinez, ari naiz ibiltzen. Txiribueltaka izena du, opari ederrak eta ez hain ederra ditugu, eta hori bai, banatzen hasteko irrikitan gaude. Hori bai, dena pres balin badaukagu, Pepitxo, azken ikutuak emalde alituzu. Azken ikutu eman behar diot, hemen lananik egiten ez badut, ez zuetan jortxok ere egiten. Ja ba, hori da, orain bai, ederki dago. orain dena primerak eta Ederki, listo. erruleta bere lekuan, katxiruloak ere bai, eta beraz, jolaskidea behar dugu orain, eta horretarako zozketa antolatuko dugu. Pepitxo, lagunduko didazu? Bai, noski! Ederki ba, ia ba, ikus dezagun, azte hautagai mordoa lagunok. Ara jolaskide mordoa apuntatu zaigu, Azkoitia! Ja ba, denak barrura. Ara! Ederki ba. Azte tropela! Hautagai asko, baina badakizue, bakarrik batek hartuko duela parte. Eta ikus dezagun zein izango den gaurko honetan. Ia ba, mentxe daukagu bat. Ikus dezagun zein den. Ixo mesedez. Maialen Catalina! Ego Maialen! Azkeneko Maialen! Horria, Maialen Arratsaldeon! Jolasteko gogoarekin etorri zea? Bai. Ja, konta ze bazkatu duzu gaur. Lenteja. Lenteja, indartxo etorri zea beraz, ederki egin duzu Maialen. Bai, noski, eta konta iguzu norekin etorri zara ona? Amakin eta aitakin eta nire anaia. Beraz, sendi osoa etorri zarete, ze ondo, Ederki, primeran. Maialen, galdera bat, norbait agurtu nahi alduzu? Bai, aita eta ama eta nire anaia. Eta
Naia, beraz, famili guztia agurtuta geratzen da hemendik, eta gu prest gaude lanean hasteko. Oso ondo, orain katxiruloak jartzeko garaia iritsi da. Ene, kirola egiten da, trikiteronen, Oso ondo. Ene, hau nekea, baina listo, bukatu dugu, katxiruloak euren lekuetan daude, dana daude, ezta? Hiru paiazoa, Juanita, Pepito, Kakusai Sorgina, eta ni. Beraz dena prest daukagu, eta orain Maialen, kontzentratu. Arna sartu, pentsatu ze opari nahi duzun, eta ia sorte daukazun, beraz hartu erruleta lasai, eta emango go! Itxusia! Ia bat ze opari daukan gure sorginak. Aizue lagunok guazen aurrera. Lagunok sorgina itxusia da, eta oparia nik uste ere itxusia izango dela, euren honetan. Ikus dezagun ba. Ene! Errasistrin ba! Sentitzen dugu, Maialen! Hemen txedan Ara, Maialen! Tira, ez dago gaizki, ez da etxea garbitzeko? Ez. Tira, Maialen, berriro saiatuko gara eta igual urrengo baten izango da, ezta? Bai, ederki ba, gero arte lagunok, agur! Guazen sukaldea garbitzera, agur! Misterioan hon, Juanitan! Taran! Hau geltoki xelebrea, Ara ze aurkitu dudan horratzean galduta. Auskalo norena den, Bueno, martxan jarriko dut, ea pistaren bat aurkitzen dudan, bala? Kaixo, adiskide agurgarri eta maitea. Deskuiduan radiokasete hau galtzen badut, triste eta penatuta egongo naiz. Bai, txiribiton ikusten dut oia eskosoa jaten ari izela, euskorra. Radiokasetea aurkitzen baduzu, estimatuko dizut berriro niri ematea. Alegia, txirri jakitun eta estudiosoari. Ai! Misterioan hon, Juanitan! Taran! Badakit norena den, bai. Ara, bailazoa da! Jakituna, estudiosoa, eta oso ondo hitz egiten du, Txiribiton! Bai, txirrirena da? Seguru? Jesus, geraz da zailagoa da Euskal Herrian, detektibe ausarta izatea.
Bakalau, sardina makalau. Hemen dator lehen supermodeloa. Mirri Parrantas. Mesedez, txiribitón, topo model izenai eta mikrofona botata, mesedez. Lotxagarri geratu aiz, Maripili. Desfile amaitu dela? Ni pentsat, top model karrera egiteko, ausarta izan beharra zago. Ausarta, ni bezala, ez da, Bera. Minutuko nire lan gogorraren ondoren, zientziaren unibertsoak aurrera pauso izugarria eman du gaur. Atsotitz xelebreak asmatzen dituen makina lortu dut. Sic transit gloria mundi. Orain, pilak jarriko dizkiot, makina martxan jartzeko. Ai, txiriton, nortzen hori. Moja bat, hau izinik, sorzitroen. Hau misterio larria da, misterio apokaliptikoa. Ai, misterioa. Ai, misterioa non, Juanitan, taran, tan. Ai, misterio. Ai, argazkioan. Orain ere, justiziari trabe egiten gaizkileak, kriminalak. Aizu, senyora, Zer horrek egin diozu edaso gure mikrofono moñoñoari, Ara, mikrofonoa hautsita zegoen, zoazte, beste hori ondo dabilen ikustera, oraintxe bertan. Bale, babarrun jale. Hau poza, izue, lehendabiziko aldiz nire bizitzan, ni baino txikiagoa den mikroa aurkitu dut. Entzuten alda, gaurzen. Inglesez, entzuten alda. Neska zerrak batin dira Madalenara, santuaren jatera zena romana, Basta! Azkoitia guztian ez dut pilarik aurkitu, baina atsotitz zahar batzuk bai. Adibidez, matxinbentako Antxonirena.
jan zagarra, eta ez moztu bizarra. Edota Madarixako Xerapiorena. Behiak porron ponpon, pikutara txiribiton. Alea jakta ez, lanean jarraituko dut. Entzun. Elosuko Inaxitoren atzotitz marabillosoa. Zenbat buru, hainbat zapaburu. Aleluia, aleluia. Filosofiaren punta gorena. Miraria. Txiribiton, iritsi duk martziano espelgarri horren makina neutralizatzeko ordua. Teknika xorrotza behar duk, Gizadiaren ondamendia da hau. Baderretro, Satan! Norbaitek larrutik ordainduko du hemen egin duen zientziaren eta kulturaren aurkako atentatua. Atzotitz gabe, bakerik ez! Atzotitz gabe, bakerik ez! Aixu, buru handi jauna, bere ala jakingo dugu, norden hemen kulpante nagusia. Sosketa zeingo diago, Txibiton? Isabela, Manuela, Catalina, Tembulen, Tipiton, Martin Zapaton, Kaskabela, Trompeta, Lau, Kili, Beraz, zuzara errudun nagusia, a fastidiarse. Atxilotuta zaude! Aizu, kaskagogor jaun hori, bera, beste kejarik ez baldin badaukazu, Txibiton eta Bilok, siesta txiki bat egitera joango gara, Siesta? Siesta galante egingo duzu ez zuek Biok alprojalenak, baina aurretik entzun Aristotelesek esana. Jarri martxan zuen ipurdiak bestele izango dituzue egundoko izerdia! Mundu misteriotxua! Gaizkilea kalean hor suelto, eta detektibe ausartak atxilotu da. Bueno, uste dut nik ere siesta egingo dudala, Ondolo egin, tilin, tin, tin. Pepillo, triste xamar matorra hor. Zergatik nagusi, Azkoitiko neska guztiak nitaz enamoratuta daudelako? Ez, txikito, joateko ordua aldualako. Mira, nire ere pena pixka bat ematen dit. Baina farandularen mundua horrelakoa da. Orain, beste plaza batzuk alaitzera joan behar dugu.
Egia da, eta zorionez ez gaude bakarrik ez. Artista galantak eramango ditugu gure tren magikoan igota. Eta munduko makinari trebeenak giratuko du, Felipe. Eskerrik asko Azkoitia. Primeran pasadugu, bihotze. Mira, eta ikusi duzue, geltokia gidatzen jai ibili da gure nagusiren Maitane. Eskerrik asko, Azkoitia! Gure mendi eta batzuetan bizi diren Iratxo Kaskarinak ere gurekin etorriko dira, noski. Eta badakizue gurekin daramagula baita ere munduko zoologiko divertigarriena, adibidez, kirikinoa. Esate baterako, elefantea. Eta ez ditutu oso lehoiz jatorra data, datorrela lehoia. Bejon daiola Euskal Herriko arratoi politxenari. Nagusi, iratxoak jolasean ibilikoa dira. Animaliak dantzan, zu geltokia gobernatzen, ni trena gidatzen. Nork jarri behar du artea eta humorea, Pakito txokolaterok? Ez, ara, artea, humorea eta algara lau haize eta zabaltzeko 3 protagonista berezi ditugu. Txirri, Mirri eta... Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Pello buru soia data eltxoek eltzen diote, ama betik janda bilantzitxan noa arlote. Tiri, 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 jo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Pello buru soia data eltxoek eltzen diote, ama betik janda bilantzitxan noa arlote. Tiri, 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 jo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabak kaka egiten du deitzen da Maria Luisa. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe,